Kaixo berriz, gaurkoan proletariotza, langile klaseak eta hortik sortzen diren ideologiak, bai? Klasean ikusi ditugunak. Nahikoa azkar jongo naiz, bai? Proletariotzat badakigu zer esan nahi dugun, bai? Langile multzo heterogeneo bat, ordakazue, artisauak, etxeko langileak, zerbitzutako langileak, mirabeak, baita ere landako jornalariak ere, bai? Nun ez dute ekoizpen baliabide propiorik, hau da ezaugarri nagusia. Beraiek bizitza aurrera ateratzeko irabasteko dakaten baliabide bakarra, ez da jabetza bat, ez dira lurrak, ez da enpresa bat, ez da beraien lana. Eta beraien lana salmentan jartzen dute, bai? Nolabait edo soldatapean arituko dira. Hauek, ikusten dugun garai hontan, 19. mendearen azken laurdenean, 20. mendearen hasieran, errepikatu dugu pila bat, ez naiz geldituko, bai, lan baldintza eta oso baldintza okerrenetan, txarretan bizi dira. Bai, instruktasunik ez, soldata ikaragarri bajuak, istripurik izatekotan ez dago inolako babesik, sartzaroan babesik ez, aurrak lanean dabiltza eta borroka latza beharko dute egin aurren lana debekatzeko, baina norei hasiera batean ere familia kalte egiten die, ze soldata bat gutxiago sartzen da, jornada lanaldiak 12-15 ordutakoak, disiplina ikaragarri gogorra, denetari, bai? Agerikoa da beraz, lan esplotazio bat, oso nabarmena, bai? Batzuk oso aberatsa egiten ari dira, eta aldi berean, bazterketa politiko bat, ze badakizue, batez ere hasiera batean, zensitarioa dela boskaketa aukera, bai? Boskaketa egiteko aukera eta kargutara sartzeko aukera. Eta beraz, ez botere politikorik, ez ekonomikorik, liberalismoak ekarri duen egoera, kasu hauetan, hasierako industrializazio hauetan, da ikaragarria. Bai? Horrek bultzatzen du, mugimendu berri bat. Ikaragarrizko eragina izango dula hurrengo hamarkadetan Europa osoan eta mundu osoan. Langileak, logikoa denez, antolatzen hasiko dira. Protesta ekintzak egiten, sindikatuak sortzuz hasiera batean, eta sozialismoaren ideiak bultzatzen hasiko dira, ideologia bilakatuz, partio politikoak edo mugimendu politikoak, kapitalismoa edo lasaitu, edo gizatiarragoa egiteko, edo ordezteko asmoz, beste sistema batekin. Vale? Langile mugimenduan, atzera egiten dut. Aintzinako erregimenean jartzen zuen hemen. Zer ez nahi duenek? Aintzinako erregimenean eta garai guztietan, historian zehar, egon dira herritar protesta asko gainera, bai, erdiaroan ere bai, eta aintzinaroan ere bai. Adibidez, aintzinaroan oso ezagunak diran esklauen erreboltak, bai. Logikoa da, egoera zaila denean eta krisi bat zetorrenean, jendea gozez hiltzen zenean, altxatu egiten zen. Aldaketa orain da ari direla gizarte ezberdin baten bila. Eskubide berdina ditugulako esaten duelako hasiera batean mintzat teorikoki liberalismoak. Bai? Beraz aldaketa kontzeptualki oso sakona izango da. Industrializazioak dakarren gizarte aldaketak ekarriko sortuko ditu mobilizazio modu berri batzuk. Eskaera nagusiak izango dira soldata duin batzuk, lanaldiak murriztea, bizitza eduki ahal izatea lanatik kanpo, eta lan baldintza horiek ez izatea hain gogorrak zirenak bezain. Lehen protesta ekintzak ludismoa deituko zaio, gara sartuko hortan matemateken nahi bali madu beratu interneten jarri ludismoa eta aurkituko ezue, dire makina suntxiketak. Hasiera batean, langile asko, gaur eguner gertatzen da batzutan, sentitzen dute makinak sartzerakoan enpresetan, beraien lana soberakoa dela, eta langabezian geldituko diren. Ondoren, bilakatuko da nagusia greba. Greba izango da, langileek duten, sindikatuen bidez, langileek duten borroka eta beraien indarra egiteko modurik esanguratsuena. Eta aurrerago, kasi berehala, baina pixkat aurrerago langile erakunde batzuk politikan sartu nahi izango dute. Sindikatuetatik ezkerreko partio politikoetara pasako bere. Hori da pixka prozesua. Ados, oso labur bildetan. Langile ideologia direla eta 19. mendean 3 ideologia zabal ditu. Alde batetik liberalismoa, ikusita dugu, beste batetik nazionalismoa, beste audio bat dakazue hor hartan, eta hirugarrena da sozialismoa. Sozialismoa bere baitan ideologia anitzak hartzen ditu.
baina denak zerikusia dakate langileria klase bezala dituen aldarrikapen batzuekin. Batzuk erradikalagoak izango dira, beste batzuk moderatuagoak, baina hori da zea. Planteamendua. 3 ideologia hauek markatuko dute 20. mendeko kosmobizio eta izaera eta gatazka guztiak. Bale? Industrializazioak suposatzen du ondorio sozial ikaragarri batzuk sortuko dira, aipatu dugu, bai, eta bultzatuko du, hasiera batean sozialismo utopikoa. Hauek burgesian sortzen diren ideiak dira normalean, bai? Arazo sozial asko daudela nabarmena da, eta hortik sortzen da eztabaide bat eramango ditula, pentsalari batzuk, filosofo batzuk, politikari batzuk, egitera barkatu planteamendu berri bat. Proudhon da, nolabait edo ezagunetariko bat, kritika egiten diote jabetza sistemari eta planteatzen dute beste sistema bat. Adibidez, Proudhonek anarkismoarenak ikusiko dugu aurrerago. Ezagunena horren barruan eta eragin handiena izango duna, edo handienetariko bat, 20. mendean izango da Marx, Engelsekin batera, bultzatzen dula ideologia bat, marxismoa izena hartuko duna beranduago. Hau da mugimendu bat, praktikara, sozialismo utopikoa nolabait edo ideietan gelditzen zen planteamendu bat zen, marxismoa nahiko du praktikara eraman ideologia sozialista, ideologia bateratzailea, jendearen eskubideak eta berdintasuna bultzatu nahi duen sozialismo zientifiko bat esango genuke. Politikoa den proposamen zehatz bat duena, gizarte berri baten eraketa bat. Vale? Pentsalari hauek, Marx eta Engelsek argitaratzen dituzte bi obra funtsezkoa direna ezagutzea, alde batetik 1828an manifesto komunista dituko dena, bertan agertzen dira oinarrizko printzipio sozial eta politikoak gerora komunismoaren oinarri izango direnak, eta bestetik, kasi 20 urte beranduago, 1875 urtean, ja Londresen, Kapitala, liburu handi eta sakon bat, nolabait edo bere teoria guztiaren garapena aurkeztuko dut. Manifesto komunistan, oinarrizko printzipio horiek izango dira langile indarrak batu egin behar dituztela, klase interesak babestu eta boterea lortzeko. Ze kapitalismoak dauka bere baitan kontradikzio etengabeko bat. Ari da gero eta aberatsago egiten klase sozial bakar bat, burgesia, gero eta konzentrazio gehiago dago esku gutxienetan aberastasunarena, eta proletariadoa gero eta egoera okerrago batean dago. Beraz, klase borroka da, historiaren motore oinarria. Eta hortik, deialdi hori, aldarrikapen hori, herrialde guztietako langileak elkartu. Nazionalismotik haratago dijoan planteamendu bat beraz. Transnazionala bilakatzen da, supranazionala bilakatzen da mugimendu bat. Nazioek, estatuek ez dute garrantzi gehiagirik, hemen gaian garrantzia duena da, klase sozial bezala, langileria, batzea, beraien eskubideak gizarte berri batean sortzeko. 1875 urtean, esan dudan bezala, kapitalean askoz gehiago sakontzen du, modu zientifikoago batean egiten du, bertan adierazten du burgesiak, proletarioa den pobreziaren funtsezko arrazoia burgesiaren ekoizpen bideen jabe dela, ekoizpen baliabide hobeto esan da guztiak burgesia, goi burgesiarena da, horrez gainbalioaz edo gazteleraz plusbaliaz jabetu egiten dira burgesak, hau da, langile batek produktu bat sortzerakoan balio erantsi bat gehitzen dio, hortik soldata zati txiki bat ematen dio burgesak jabeak langileari, eta beste guztia beretzat hartzen du. Nolabait edo Barsek esango du, ezer gehitu gabe. Gainbalioa berez, hor jartzen duzue, langile baten ekoizpenaren balioa eta jasotzen duen soldataren aldeko, arteko aldea. Errepikatzen dut. Langile baten ekoizpenaren balioa, gehitzen dion balio hori, produktu bati, jarri aulki bat adibidez, edo ordenagailu bat berdintzait, eta jasotzen duen soldataren arteko aldea. Gainera adieraziko du, naiz eta horrez dakaztuen, gainera prezio horiek gero manipulatu eta igo egiten direla, con lo cual, onura oraindik altuagoa da. Eta beraz, konklusioa da, zapalkuntza sistema bat dela, egitura injusto bat dela, eta irten bide bakarra hortik justuagoa den egoera batera iristeko dela borroka aktibo bat. Nun lortu behar da, jabetza pribatuaren deusestatzea,
eta kapitalismoa bertan bera gelditzea. Lortzeko, iraultza, proletariado egin behar du, iraultza bat, bai, altxatu. Botere politikoan ezarri, beraien boterea ezarri politikan, eta ekoizpen bide guztiak, propietate guztiak, kolektibizatzea, estatua izatea jabe. Hori iritsi bitartean, egoera ideal hori iritsi bitartean, nun bakoitza jasoko du estatu ideal hortan behar duenaina, bai, dena denena izango baita, eta beharren arabera banatuko da beraztasuna, pues aurkituko gera fase ezberdinekin. Bai? Horrela adierazten ditu Marxek gizarte komunista lortzeko bidea eta etapak. Lehenengo fase batean izango genuke erakunde proletariadoa indartu egin behar dira. Sortu behar dira alderdi politikoak, nazioarteko erakundeak batu egingo dira, lehengo nazioarteko internazionala, bigarrena, eta askatu egin behar da politika, langileak askatu egin behar dute, urrundu egin behar dute, burgesiak sortutako alderdi politiko tradizionaletangatik esango nuke. Horrela lortuko litzateke botere politiko bat, gobernuetan sartu. Hortik sortu daiteke iraultza bat, pazifiko esan daiteke, ikusiko dugu gerora praktikan violentuara izango dela, adibidez Errusian. Bigarren fase hortan, behin-behinekoa izango den fase batean, iritsiko da, orduan, izan bada, botere politikoa konkistatuz, urnen bidez, pozkaketa bidez, edo iraultza violento baten bidez, iritsiko da proletariaren diktadura. Hor, estatua, bilakatuko da, kenduko die burgesei produkzio bideen edo balia bideen jabetza guztiak. Eta berea izango da, estatuarena. Ere, garraio bide guztiak. Eta azken finean, estatuak botere guztia batuko du. Bai? Botere guzti horren buru, zaindari izango dira pertsona batzuk, modu demokratiko batean herriak hautatuak izango direna, eta besteak bezain berdin biziko direnak. Ez dute soldaka handiagorik izango edo horlakorik. Bueno, horrek eramango du, Marxek horrela profetizatzen du, naiz eta hori ez dan gertatuko, hirugarren fase baterak izango dira behin betikoa, esango genuke hemen Marxek adierazten dula amaitu egiten dela prozesu historikoa, eta hau ez da gertatu, hontan kale egiten du Marxek, bai? Gizarte komunista sortzen da. Nun, estatuak ez du zentzurik izango, berdintasun egoera batean jendea antolatu egingo da, bere kabuz, klase sozialik gabeko gizarte bat izango da, eta berdintasunezko gizarte bat izango da. Bueno, hau oso utopikoa da, bai? Ez da gertatzen alakorik, ez da gauzatu alakorik, ideala ematen du, baina ez dirudi gizakiak ezagututa hau gertatzerik dagoenik. Eta gaurko hemen utziko dugu, falta zaigu, hor dakazu zerbait erlijioaren inguruan, komentatuko dugu, interesgarria ere egiten duen plantamendua, bai? Erlijioaren inguruan, eta nola erlijioa gizarte askotan edo guztietan askotan erabili izan da, botereak erabili izan du, hobeto esan da, kontrol modu batean, bai? Eta faltako litzaiguke azken puntu bat, nun hitz egingo nuke anarkismoari buruz, bai? Hor dakazue, oso labur bilduta, anarkismoa izango litzateke langile eskubideen eta ekintza iraultzaileen alde egiten duen beste ideologia hauetako bat, komunismoarekin askotan edo sozialismoarekin askotan arazo asko eta gatazka asko izango ditunak, bultzatzaileetako bat, ezagunetako bat izango kasu hor, Mikhail Bakunin, bai? Eta hauek funtsean planteatzen dutena da askatasun egoera erradikal bat behar dela injustizia garatzeko. Garatzeko baino injustizia gainditzeko, beto esaten. Helburu nagusiak, hor idatzita, gizartea aldatu egin behar da, estatua suntsitu egin behar da, hauek ez dute adierazten dute edozein gizaki boterea balimadaka besteekiko injustizia eragingo du, beraz egin behar dena da boterik gabeiko gizarte bat, estatua suntsitu egin behar da, noski hortarako kapitalismoa suntsitu egin behar da, iraultza bidez, jabitza pribatua desagertu egin behar da, ez dago modurik jaberik balima dago korrupzioa eta ezberdintasunik ez egoteko, autoridadea, lehen esan dizuet, suntsitu egin behar da, zebeiti amaitzen du abuso batean, bai? Botereak daukana, botereak ez daukanarekiko, klaserik gabeko gizarte aske bat, askatasun erradikala, bai? Partio politikoak ere ez dute zentzurik, desagertu egin behar dira, ze botere strukturaren zati bat dira,
Nahiko idealista dira hontan eta industrializazioa ikusten dute mehatxu bezala, ez dago modurik industrializazio prozesu sakon bat egiteko, ez badago jerarkia modurik, beraz industrializazio prozesua kaltegarria da gizakiontzat, desagertu egin behar da, eta helburu nagusia nioen bezala askatasun absolutua da. Ze gizarte mota eraiki nahiko lukete? Guztiz aske bat, erlijiorik gabekorik, jabetza pribaturik ez, estaturik ez, poliziorik ez, edozein autoridadetik aske. Beraz, balio nagusia, askatasuna. Eta askatasun absoluto egoera hortan, adierazten dute, nire iritzi partikularrean nahiko modu ideal batean, berdintasuna eta solidaridadea sortuko da pertsonen artean, eta denok dena banatuko dute. Jabetza guztien kolektibizazio prozesua bultzatzen dute, taldeen autogestioa, eta ideal bezala, jendea, komunak, antolatuko dira, lurralde donazio mailan, baina beti gora beti, ez goitik bera, baizik eta askatasunetik, nahi dutenek, nahi dituzten erakunde ez. Komunak, estruktari gabeko espazioak sortuko dituzte. Beraien presentzia Europan potentea izan zen, 20. mendean, batez ere 20. mendearen erdikarela arte, Espainian nabarmenki ikusiko duzu etorren urtean 2. batxiruan zein indar izango duen anarkismoak, batez ere sindikatuekin, CNT, FAI eta beste batzuk, eta borroka handia eta sozialki oso potentea eta interesgarria egingo dute, adibidez, eskola, egunkari, zentro sozial eta kulturaletan. Hori badago anarkismoaren zati bat, beraien gizarte ideal honen bila, etxaitzat dituzte beraiekin ez dauden guztiak, eta estatua, eta beraz, anarkismo zati batek terrorismoa besarkatuko du borroka politiko gisa bezala. Ez dira guztiak izan, batzuk justo kontrakoa dira, bakezaleak dira, eta bakea dute eredu nagusia edo helburu nagusia. Baina beste batzuk terrorismoaren bidez arituko dira, eta hortaz, datorren urtean, eta aurten ere momenturen batean aipatuko ditugu historiako ikasgaietan. Hoxe onaino gai hau. Aio!